Bai, Bitor, hirugarren galdera. Zein balorazio egiten duzu esneak momentuan daukan egoeretaz, ez? Distribuzioak ordaintzen duenetaz, eta bueno, ez orokorrean, lehen sektoreak bizi izan duen eta bizitzen ari den, ez dakit, ez? Krisi moduko hau, ez? Atzo deri ustez, manifestazio egon zela Iruñan ere bai, eta ze balorazio egiten duzu kontestu honetaz, ez? Eta esneari begira. Bai, bueno, esatea momentu hontan, bueno, abeltzaintzako materia primak asko igotzen ari dira, bai pentsuak, botikak, zein argindarrak, suministroak eta bueno, momentu honetan gaude oso egoera estu batean, ez? Guk uste dugu egin behar dana da, apurbet, da esnia balorizatzea, hau da, linealetan egoten da esnea, hemengo esnea eta esne kalitate bat balorizatzea, eta hori ahalbidetzen du abeltzainai prezio duin bat ematea, ez? Momentu honetan, pues, bai prezioen aldetik dago igoera bat, eta, bueno, pues, esan dudan bezala, suministroen prezioet eta kostuen prezioak gora doazela, baina sekretua da hori, eta, bueno, prezio duin bat ordaintzea abeltzainari bere esplotazioekin jarraitzeko. Eta adibidez, zeuen kasuan, ez? Bizkaiko esnea, Euskal Herriko esnea, nork erabakitzen du litroko zenbat ordaindu behar zaion baserritarrari, ez? Ekoizleari. Bai, hori pues, guk erabakitzen dugu. Osa, zuek zate, kooperatiba moduan erabakitzen dizute momentuan zenbat ordaindu behar diozuten. Hori da, kostuen arabera eta bueno, margen arabera guk jartzen dugu abeltzainari prezioa. Guretzat oso importantea da, gainea abeltzain guztiei prezio berdina ordaintzea eta ez sartzea nola bait zenbat produzioa daukan arabera prezio bat jartzea edo ez. Guk abeltzaile guztiei izan handiak, izan txikiak prezio berdinari ordaintzen diogu. Eskerrik asko, Bitor.